Baina herri bera? Herri bera, kanpotar pilo bat etorri ginen, batzuk euskaldunek eta beste batzuk ez euskaldunek, eta bueno, talka bat sortu zen, eta talka bat gaur egunin behar nio jarraitzen duguna hizkuntza aldetik. Eragin itzela, okiko eban horrek, ez da? Bai, orduen, eta gaur egunin be bai. Ez da gorde bihar, zenperrezen euskaldunen geto bat eguen, eta ez euskaldunena. Eta ez euskaldunek gure eguenak integrau, alegin pixkatei eben, eta integrau ziren. Baina gaur egunin behar nio jarraitzen dugu batzuk, euskaldunen ezin jeunak ikusi. Eta euskeriaz eurek bastartu dute sentitzen diena. Ez dugula konprenditzen, torri dila beste herrialde batera, hizkuntza bat dukuna eta beste kultura bat dukuna. Eta bitalki ez dugu onartzen. Bueno, edo goitu esan da, ez egun onartzen orduan sasoien, eta gaur egunien euren seme-alaban edo euren hilobak eta ikusi dauenien, ja hizkuntziaz da menperatute, ja onartu egiten dagoen. Bai hizkuntza aldetik eta bai kultura aldetik. Dana dala, lehen bere egon ziren batzuk, euskeraz bere ikizi ebenak, ez da, umetan etorri zirenak eta ez gehiengoa. Asko izin zen, Gitziengoa izango ziren, baina batzuk euskeraz bere ikizi eben, ez da. Bai. Baina gehien bat geuk erderaz egiten genuen. Eurek ez ebelako gulertzen, oin pasetan den bardina.